Mutriku Gaztedi A. Eta balatoz beste sokara Zaturaran eta Gaztedi B. Gaurko eguraldiakin Zaturarango ondartzan ere giro egongo da. Hortik datorkigu gure taldeko izena, antxe baidugu topagunea, internatzeko tokia. Askoitziko trenbideren sumardia ederra da, baina Zaturaren ere bai. Mutrikuk beraien aldera eraman dute soka, Gaztedik eutzi. Lehen sokan Zaturarango neskak eta Gaztedik B. Prest. Neskaz osatuko taldea eta neska muti osatuko taldea. Aba neskak eta aba mutiak. Aupa Mutriku eta aupa Gaztedi. Eta Gaztedi eta Zaturaran beka. Aupa neska mutiok. Eta tiraldia Gaztedi B. Lehen sokan. Bigarren sokan, Gaztedik bueltatu du, bueltatu eta bere ganatu du soka Gaztedik, Mutrikuk erantzun. Aupa Gaztedi eta aupa Mutrikuk. Eta tiraldia